3 egun ilunpetan. Ez dut persiana ireki nahi, hau dut toki seguru bakarra. Bakarrik, manta bat eta maindiriak, umetokian bezala. Dopamina bila burbuina, telefonata ni eta telefonoa, noiz lertuko burbuila. Eramaren alaba oroitu nahiko nuke, zure kukusuak zuretako gorde. Ez naiz metaforiko kiari, tripak sutan iraundit 2 aste eta erdiz. Errezei zintzurra aziduarekin. Egia zuzu bazkari favorez, bertzen ez dut dutean. Lagundo mendik ateratzen, ezin ez dutxatu, ezin ez guatzetik jeiki, egun bat, 3, 2, 7 erdi. Utzia zu bakarri. Ezin dut kulpa jasan, sal ikanta. Ez zaitut ezagutzen, nor hostia zara. Automatikoan zeharkatuko dut lehenordua zuk zure bizia bezala. Ez nazu ezagutzen, ez hartu besotik. Nola sendituko dut nire gorputza jaz badaneria. Ezin dut babestu, musu eman diazute ez zara sikiera aurkeztu. Ez nazu ezagutzen, ez nahi zure laguna. Zebulla, deutxe volumena, joder. Masakrea dor kanpoan. Nola ez da izanen naturala, dena errena izatea. Ereko jauten naiz bizitzeko aukera iduk eta gogorik ez izateagatik. Esperantza maldima dago heldulekoa, ez dut eskurik. Joder horreia badago egiazki eskurik ez duenik, egin metaforak ongi. Ezin dut nire mobila kontatu zerbait izugarria balitz bezala. Humanoa den deus ere etzaidalako izugarria egia iduritzen eta gainera resistentzia gehiegi ditut. Kondescendentziaz begiratu nauten guziei. Jaken berda bere izten, Babestu nahi nauzu ni edo min ez duzu zure ni txiki hori. Ezin dutena kontatu. Kazetariak ez dira nera lagunak. Besotan erori zaita izpa, horrek bai ekartzen duela edo nor lurrera. Yo no me quiero morir, solo quiero que me cojan en brazos. Gorroto zenituen hileta kantu nafarrak, ta orain idazten dizut bat. Iparraldean bezala, herriaren erdian, zutitu nahi bai dizut hilarritxo bat. Zaude orain, oskorriren kantutan, itxasgorrietan eki ondoratzen denean, amaren begietan, betirako itzali zinela zioen unean. Eta orain zer esan, iparraizea maitatzen erakutsi zidanari zer esan. Ibar beltzen negu gordin hau epeldu zidanari nola esan. Agur. Asko nuen esateko, asko zuri emateko. Baino lehenago. Hartu duzu bapatean.